eta A-mailara pasatuko gara, eta A-mailan parte hartu dutenak 2004 eta 2005 urteetan jaiotako eskualdeko ikasleak dira. Hemen ere, 3 atal izan dira, prosa, olerkia eta bertsoa. Eta bertsoen ataletik hasiko gara. Bertsoen atalean, aipamen sari bat eman da, eta Eneko Altuna Egigurenek irabazi du, Euskararen egoera lanagatik. Bigarren saria, Pozaren isla lanari egilea Uxue Urien Razkin. Eta bertsoen atalean lehenengo saria, Motxiladun umeak bertso sortari. Egilea Urtzi Otaegi Lopetegi. Olerkien atalean, 2 aipamen sari honako lan hauentzat. Bata, itsasoari olerkiari, egilea Josune Diez Txintxurreta. Bigarren aipamen saria, begirada lanagatik Elberet Fernandez Oiarbideri. Bigarren saria, abenduaren 21 lanagatik Enara Nazabal Gomez de Segurarentzat. Negua kolore beroen maitale da. Azpijanetan lapurtzen dizki horiek udazkenari. Osto gorri horiak amildaraziz, zelai berdeak elurrarekin gordez. Sinetxiala ez, koloreak ez ditu betiko ebasten. Neguak koloreak kanparatzen ditu, ondoren berriak udabiotzari oparitzeko. Neguak gaizkile mozorroa jantzen du, udazkenari hiltzen lagunduz, udaberriaren ondoan bere argiak itzaliz, udaren etxaiaula bilakatuz. Jendea alfer gaiztoan bizi zen, ikusten zuenari gibeletik begiratu gabe, zein mundutan bizi zen jakin gabe, epaiak isilostuka emanez. Jada berdin zitzaion, herrikoen pentsaera atarikoa izezen berarentzat. Jada bazekien egoa zeukala, betirako kutxun. Ederra Enara eta eskerrik asko, zure hitzak gurekin partekatzeagatik. Lehenengo saria, olerkia utzi du portua itsasontziak eta egilea Naroa Auzmendi Gorostiza. Utzi du portua itsasontziak. Utzi du portua itsasontziak. Utzi dute portua kapitainaren gidaritzapean dauden 16 marinelek. Utzi du portua itsasontziak. Utzi du etxea nebak, utzi du etxea aitak. Negarrez aste hartzela alde egin du amak, eta ni hemen nago. Ontzian noiz itzuliko neu ere bertan eramateko, esperoan. Itsaso barean ordea ez da mugimendurik. Ez da argirik, ez da txaluparik, itxaropen izpirik nire bilatorriko denik. Utzi du portua itsasontziak. Utzi dute portua kapitainaren gidaritzapean dauden 16 marinelek. Utzi du portua itsasontziak. Ez dut agurtu aita,
ez da neba ere. Ohartzerako bazioazten, portu bakarti eta esi gertatik, eskuartetik. Ama, bere betazaletan metaturiko malko zama ezin jasan, badoa, atari ilun honetatik, nire albotik, eskuartetik. Jarraituko zintuzket, ama, zinez jarraituko zintuzket. Zure masaiak blaitzen dituzten negar malko urjauzia gerarazteko. Jarraituko zintuzket, ama. Nire senak baina itsasoa du maite, ama. Barkaidazu, ama. Utzi du portua batelak, utzi du portuan eskato gazteak, utzi du portua oholezko txalupa txipiak. Gibelera begiratu dut nire begiek ama topatuko zutelakoan. Zapizturi bat eskuan eta malko jario infinitu batez agurtu du alaba. Utzi du portua itsasontziak, utzi dut portua. Kapitaina soilik marinel barik, utzi du portua itsasontziak. Eskerrik asko. Eskerrik asko Naroa, jarraitu amari, itsasoari eta idazten. Amaian prosan, aipamen sariak honako hauentzat. Lehenengo aipamen saria, ahaztu baino lehen idazlanari. Egilea, Garazi Rodil Jaime. Bigarren aipamen saria, lagunak zaindu behar dira idazlanagatik, Leire Ormazabal Urbinarentzat. Eta hirugarren aipamen saria, Unai Mendizabal Lekuunak irabazi du Umetan bezala lanarekin. Hirugarren saria, idazlana ostiralean 8:00, egilea Naia Enparantza Agirre. Helaraziko diogu saria Naiari. Bigarren saria, idazlana Maitasunezko beste istorio bat eta egilea Naroa Aranburu Azpiazu. Eta amaian prosan lehenengo saria, Oiu Isilak lanari. Egilea, Telmo Munduate Goikoetxea. Pixkanaka pilanoaren teklak askatuz doaz. Ia ez dute soinurik. Tekla guztiak solte ditut atzaparetan. Eta denak abitzen zaizkit. Txuriak eta beltzak. Bakoitza du berezko mugimendua. Ez elkarrekin, ez da nirekin ere. Ez dira koordinatuak. Mutuak dira. Eta izearen igaroak denak irantzi ditut. Ez ere zeren zaporean oiuak isildu dira. Eskerrik asko, Telmo. Hauxe izan da, aurtengoak eman duena. Eskerrik asko, parte hartu duzuen guztioi, izan saritu eta saritu izan etzaretenok ere segi idazten, eta datorren urtean berriz hemen elkartzen garen, irakurri asko urtean zehar, idatzi asko, sortu asko, eta bukatu aurretik Haurzakako dantzariekin utziko zaituztegu. Jone Aiestaran eta Garazi Mujika. Eta txistulariei ere txaro bero bat, beraien lanagatik.